banatu dira, gehiago ezin eskatu, batzuek ziren nahiko errezak, besteek zerbait kostatu, mailan dago jada mantela, guztia dute prestatu, badakizue diabetiko, baduzue zer ospatu. Batzutan bizi ere egin behar da, besteak ez du ajola. Gaur txerri jana izango dugu, ta pastel bat karambola. Ta lasai erantzazue, ardoa eta alkola. Igon ditzagun diabetiza, ta gora kolesterola. Hepatitisa eta diarrea, oraindik ditut gogoan, esperientzi positiboa, etxen aingo dut eroan, astu fistulak, hemorroideak, horrekin inorrez joan, labilaren bat egon daiteke, baina bakarrik ondoan. Mediku artean egon garata, Ibon nolako trantzea, diagnosiak guk ondo egin, Ibon izan da letxea, tarritu naiz gaixotasun bat, ere ia ez asmatzea. Jangoikoari eskatzen dio, sekula ez gaixotzea. Baina hala ere gaixotzen gara, naiz sarri ezpada batzutan, egon gaitezke igual oean, edota kopeta zutan, ta jaungoikoa aipatu duzu, nik ere daukat kontutan, eskerrak nire kabezerakoa, nauela bere eskutan. Lehenengo eta behin mil esker denoi, ez dugu pasatu txarto, zaila gaitezen gaur afariak, ez daigula egin txarto, osasunetik asko duzue, eta kidetzatik asko, zaiatu horrela osasungintza, euskalduntzeko biharko.